Antoniano ikastetxean adimen emozionalari berebiziko garrantzia ematen diogu. Galdetu al duzu noizbait zergatik? Haurra bera emozioa dela esaten da. Dena sentimendua, dena zirrara, dena gorputza, mugimendua. Bizitzan aurrera fundamentuz egiteko ezinbestekoa da emozionalki adimentsuak izatea, eta gure haurrak horretan hezten ditugu. René Descartesek pentsatzen dut, beraz banaiz esaldi sonatutik, sentitzen dut, beraz banaiz berrituan gaude. Sentitzen dugun hori ba ote dakigu eta ulertzen ote dugu emozioz ari garenean zertaz ari garen? Hor dugu erronka. Gure sentimentuak identifikatu, onartu, kudeatu eta hauekin zer egin erabaki behar dugu. Ez da lan makala. Askotan esan dugu Antonianon zuengandik gertu gaudela eta gure hezkuntza proiektuko ildo nagusienetako bat da. Gertu zentzu askotan. Gure ikasleen lehenengo urratsak ematerakoan, egokitzapen garaiko atxikimenduan, haserrealdietan, zoriontasunean. Formakuntza asko jaso dugu honen inguruan, eta ez bakarrik neurozientzian, baita gure egunerokotasunean erabiltzen dugun hizkuntzak duen garrantzian, empatia lantzen, umiltasuna eta errespetuaz jokatzen komunitate osoan, ikasleak modu integral batean heziz.